Atxa, kartzelan sartu zen Ondarretan. Kartzela Ondarretakoa, Donostiko Ondarretako kartzela. Eta sartu, eta lau urte, egon duzen. Take Ondarretan, egon zan horita bi hilabetean. Ondarretan bost urte pasia. Uf, ni joan itzen egizutu nintzen. Ni omen, gero hemen pasilo bat, pasilo hartan karabineruak, eta bezaldien zerak, atxata, bueno, hango zerak. Lehen da egiziko bisita amak kartzela juntzana bisitzea hon ginen. Arne arreba, Elisabetoi, ni eta ama. Hon ginen, Ondarreta. Antzituen paeta, ez nagoizu honi, metro terdi, metroko pasilo bat, paeta gula alturuntako metro terdiko paeta, eta goen jen rejak. Emakumie galdertetik, eta gizuen eskuak bestaletik, danagolak du, reha, idita, hain darri eta gu izgina aliatzen, da amak noizik eta behin hola atxatzen zen, ikusteko gaita, gulundaz, kanik, eta atxatzen zen, da atxe ikusten gendun, da berriz da bera. Lehen den biziko bisitan amak esan zion, Ramon, alaba bat hiltzat, hu izan duzu lehen den biziko bisita, eta irurtegin hiltzen da. Ikusteko gina ertzen mozen, eta jesuz, pali izan, behiru launak eta denak. Gugun gina nean, atzaldian fuzilatu zituen. Ondarretako kartzelan, egon duzan, dari azkeneako fuzilatu intzituen. Urrian oita bin, ba intzituen sumarizimo de garra, eta hor, iltzuen hor. Eta gero, ozean bertan, patio bertan, eta gero, nienakan izeba bat antiguan, eta bizatu zion ere amaita presentatu zian danak, eta ez danak eman zituela polioea. Patioan, iltzituzten, iltzituzten gen bai, mutilak. Bai, bai. Goizaldian? Goizaldian, bai, goztetan, goziko irurutan, bai. Baina txarren hemen zan, gabailatu, eunez loitik ez, eta gabailatu, oime bat okara mi, oime bat okara mi, eta loik ezin nien. Deitzen mentzun gabean amabitan, fulano eta libertat absoluta. Menuda libertaten goio. Gabean geho tiruak, tra, bat eluan. Urren gona aliatzeko eta loikin be, gau aliatu eta loik ezin nien. Eta benetan nire aman, anai gaztiena, zeukan Sagardotegia San Francisco kalian. Eta arratzalde batean, oztakiko izaldean, eguardian, okusti joak falangistakoa debila bat sartu ziren, ja, tropa sartu zitan ean honean. Eta ba, bueno, bai, emateko autua, emateko, eta jantzuten nintzuten ean zeako bat, eta gero, ba, bueno, aldeituko zea, ba, batu gabe, eta zantzioen, ba, bere hortatik anbizi zela, eta meseres batzeko, tale. Eta zutela, batzen golpetan hasi ziren, hartu zuten, eman zuten Ondarreta, antzion kartzela orduan, eta gaur arte. Detiruta Ondarretara eramate zituzten, ez da? Eta igual, handik urrengo gunera edo, nahi ezunea, emaztea joan, baskaria edo janaria edo ezin gauza eramatea, eta zaten zituzten, le han puesto en libertad, pues no ha venido a casa. Ah, usted sabrá con quien se ha ido. Eta txoko baten afusilatuta zegoen izagoan. Hori egiten zuten, eta mankumiek asko gegeldu ziren, alarguna baino jakin gabe. Etzekiten, alagun nazienik ere. Eraman zuten espetxea orduan zion Ondarretan, kartzela, eta bere alaba, ni bezala ditzen zen gaina, bere alaba juten zizaion egunero baskari eramatea. Egon batian iritsi eta esan zion, ez da hemen, ez, eraman dute, eraman du herri xaldera matzabiltzea. Egon esaten zen erderaz, bendimiar. Lan jabago bendimiar, eta beste batzuiko zauberdina, eta beste batzuin jabera jenit, eta esatzen zutenea bendi bihar, gehiago, garbitu zituzten ordurako. Juntzan, horrengo honean, baskari jakin da gauzakin, eta azaro azazpi arte, eunero baskari jakin. Eta juntzian ean, azaro azazpi jan, etxea bieldu zituela. Ez, etxea etxeala saldu, eta etxela etxean, behekin gozola hona juntzian. Abai, gugakin inbehar dugu gizonak, nun den, zatean behak esatea zion kamietik, bueno, malkoak atatzen zaizketazkotan, esateakoan, kamietikan karra sinoleita zituen. Mujeres, kera nostruzikos. Eta bat omen zeon,
arren gizonen hotza itum iritu mentzi zaion. Ama bi egun hola uste zehon zanan, ematen zion Andriak, ba, sexto, minbrezko orduan sextuak ibiltzen zian, zeo zer jateko, eta gero hori bai esan ziotela, eskatu ziotela manta bat, eta zaketan ma bi oa mairu egun garrenian, ba, bueno, ez emateko gehiago, anetzeola. Eta behar nuntzion, ba, ez, nola liburuan, zera, firmau libre, libratuta zehortela, eta gehiago ez. Eta manta hori entregatu ziotela, ba, hori. Manta bastarrian, hemen zeukala hola, kora, pilo batean, gogorra. Arekin ze esan nahi zun, ba hori, eta zereak gero esaten zuten, baiz, zean bendin ez eitea, ez da ginoa eman zituztela, gero beste aldea, eta ibili zen, Andria, alargun, bueno, bai alarguna, klaro, eta era nea izpa batekin, ba, launtzen batea, eta bestia dana, gezurra, gero ja etorri zen susmurra, Hernaniko tarti hortan zeola beste askokin. Eta hor betik eska horrekin, baina zintzinun pausoik eman nino, eta oaindela, hiru, olau artesti izango, jakindu dugu seguru nondo. Ta azaro zazpien eamantzituen, eta eamantzituen gio jakin genduen Hernania, eta Hernanien bakigu han hiltzutela.